Lehenik eta behin jardunaldiaren elburari daokionean ez da, guk nahi duguna da e, kultura eta sormen industriaren potentzialidadea eta garrantzia azpimarratu. E, nahi dugu eraberean ezagutzarako eta ikasketarako e, espazio bat sortu eta usten dugu jardunaldi honek honetarako balioko digula. Nosotros entendemos eh, las culturas creativas y culturales en un modelo de gobernanza abierto y colaborativo en el que es absolutamente necesaria la colaboración entre las instituciones, el sector privado y el propio protagonismo del sector. La iniciativa Creadis 3, liderada por el Gobierno vasco, permite llevar a cabo una de nuestras máximas, pensar globalmente y actuar localmente. Queremos poner en valor la actividad creativa y cultural en el desarrollo como sociedad. Para la Diputación Fralde de Guipúzcoa es estratégico apostar por las industrias culturales y creativas, apostar por el talento, entre otras cosas, eh, resaltar la actividad económica que está detrás de las industrias culturales como fuente de creación de empleo. Las industrias culturales y creativas a nivel europeo aportan el 4,2% del Producto Interior Bruto y generan más de 7 millones de puestos de trabajo, lo que equivale al 3,3% del empleo total de Europa. Queremos también manifestar nuestro compromiso para que la cultura sea una palanca de cambio y por eso hemos incorporado las actividades culturales y creativas en el Plan Estratégico 2015-2019 de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Además de las artes plásticas, escénicas, literatura, música o cine, la cultura también es memoria, convivencia y pensamiento crítico. Actualmente estamos desarrollando desde la Diputación Foral de Guipúzcoa las siguientes actividades en el impulso eh, de las industrias culturales y creativas en nuestras comarcas. Por un lado, en la comarca de Arzualdea y con el impulso de la agencia comarcal. ...se ha desarrollado y experimentado una nueva metodología de intervención... ...que con la presencia de un abanico de empresas industriales y creativas... ...interacciona y genere dinámicas que permitan, por un lado, sensibilizar y fomentar... ...el desarrollo de las capacidades creativas de las empresas industriales... ...identificar y movilizar el capital humano creativo... ...generar los sistemas, redes y apoyos públicos facilitadores... ...extender dinámicas creativas en el territorio desde un punto de vista económico detectar oportunidades y nichos de mercados viables para las industrias creativas. En la comarca del Vidasoa hemos desarrollado una estrategia comarcal con dos aproximaciones sectoriales. Una dirigida a la mejora de la empleabilidad, fomentando el propio sector de la industria creativa, mejorando su empleabilidad, el, el, la empleabilidad de los perfiles artísticos y creativos y dándoles a conocer experiencias en otros ámbitos, ampliando su red de contactos así como ampliando su catálogo de servicios a otros sectores económicos. Y hemos impulsado también la mejora de la competitividad empresarial, haciendo que las empresas culturales y creativas interaccionen con sectores más tradicionales, como por ejemplo el comercio, a través de la innovación y la creatividad, aportando ideas nuevas y frescas para buscar soluciones a problemáticas y o retos más tradicionales que puedan tener estos últimos. Hemos también fomentado la innovación empresarial a través de la hibridación entre la industria y el comercio o por poner otro ejemplo hemos estimulado la innovación en la industria agroalimentaria y los productos locales incorporando la sostenibilidad en el diseño y creatividad del sector agroalimentario. Estos son algunos de los ejemplos que la Diputación Foral de Gipuzkoa está desarrollando en el ámbito de las comarcas. Hemos trabajado también con el clúster del equipamiento madera y diseño del País Vasco, AVIC, en el que hemos incorporado el diseño como elemento clave para la actividad y sostenibilidad de las empresas. Toda la actividad desarrollada por la Diputación Foral de Guipúzcoa se enmarca también en la estrategia general de Torquis Eraikis, la estrategia dirigida a crear un espacio eh, que dé respuesta a los retos del futuro, a crear dinámicas que preparen. eh, que preparen a mejor para atender los retos económicos y sociales de nuestro territorio. Zentzu honetan, bideo ekimena sustatu dugu, ikusentzunezko kontenido eh, berriak sortuz euskeraz, 2000 emezortzitik aurrera, euskeraren eh, laborategi audiovisual bat jarri dugu martxan, so, eh, sormenerako espazio berriak sortuz, guzti hau modu esperimental batean eginez eta nazioarteko esperientzia obrenak kontutan izan da. Bideo ekimen honek eh, aukera emango digu antena baten moduan, aukera industrial berriak identifikatzeko eta e, eh, nazio saretan aktiboki parte hartzeko. La iniciativa video ejercerá como facilitador del sector ofreciendo interacción y colaboración, oportunidades de financiación, estrategias de internacionalización. Gipuzkoako foraldun ditik ere bai, tabakaleraren garrantzia azimarratu nahi dugu, tabakalera como entorno creativo, como centro para fomentar las industrias creativas y el ecosistema creativo. Usten dugu jardun hauek, benetan aproposak direla hausnarketarako, eh, ideia berriak sustatzeko, sareak eraikitzeko, eta zentzu horretan ba honena e, desio dio jardunaldiari eta benetan danok ikasi dezagula mila esker. E, nik orkestuko dut pixka bat Euskaurraritzak zere, zere egiten duen hemen eta zer dan egiten alor honetan eta eginkizun berri honetan. E, bueno, orain arte Eusko Jaurlaritzak kultura sailetik kultur politikak egin ditu biztan danez. Orain zabaldu egiten du Hori hori egiteari utzigabe zabaldo zabaldu egiten du esparrua eta kultur politikak egite azkain sormen industriak sustatzeko eta sormen industriak indartzeko politikak ere egin nahi ditu. Nola bete ere lengoa ukatu gabe kanpo hori eremu hori zabaltzea da helburua. E, gauza jakina da sorkuntzak alor askotan industrien beharra daukala. Bai sinemagintzan, bai musikagintzan, bai liburugintzan eta bar. Baino gero eta be, begi gero eta evidenteagoa da, gero eta ukaezinagoa da, industriek ere sorkuntza behar dutela, eta badirela industria berezi batzuk sorkuntzan oinarritzen direnak, sorkuntzarako gaitasunian oinarritzen direnak. Eta horiek dira osatzen dutenak, batzuk eta beste, osatzen dute ere berri hau, nun e, bueno, amabosu sektore definitu ditugun, baina hori gero e, ikusiko dugu. Zabaltze horrek aukera berriak ekarri beharko lituzke, e, indar berria ematen digu, ikusgarritasun berri ematen digu, bestelako potentzialidade bat e, e seinale ematen du, eta nik uste guztia onura garri izango dela bai sormen industriak bultatu izateko moduko erente batean, eta bai etare e, indar indargeiago eta irismen handiagoa izan dezaten. Alorra okudeatzea ez da e, jaularitzari bakarrik dagokion gauza bat, ez da gobernoi bakarrik dagokien gauza bat, eta ez da kulturako departamentu bakarrik dagokien gauza bat. E, Europak beti esan izan du, asidatik, eta horrela dago, e, gai honen inguruko literatura guztian, eta nik uste e, percepzioa ere garbi-garbi hori dala, ez da bakarrik kulturako, kultura politikatetik eraman beharreko kontu bat, baizik eta osatu egin behar dela, osagarritasuna bilatu behar dela, e, garapen ekonomikorako politikekin eta alde hortatik, bueno, ba, momentu honetan egotea, kulturaren, e, kultur politikak e, egiten dituen departamentu baten e, ordezkari, noni? eta egotea, garapen ekonomikoarekin, garapen ekonomikoaren ardura daukan departamentu bat, elkarrekin maian horrega diraz bada, eta egin beharreko etorkizunaren, e, bueno, e, seinale bat bada, eta elkarrekin lan egite hori, garapen ekonomikoko alorrean daudenak eta kulturaren alorrean gaudenok, nik uste horrek ere e, irikitzen dituela aukera berriak eta e, erronka berriak baita, ez baita erreza, eta gure kultura internoak ere oso urrun egon diralako hain arte eta hor ere izan beharko dugu berritzaile e, arkitzeko gure arteko lankidetzarako e, moduak. Orduan, bi alderdi horiek daude, baina bestalde batetik daude oso maila desberdinak. Beti esan izan da, iriak dirala eta lurraldeak dirala, gai honetan motore nagusi izan behar dutenak. Iriak arrantzi berezia daukate kontu honetan, eta guk e, herri honetan daukagun mailatako e, erakunde sistema hori egokie izan liteke oso, horrelako politikak eraman izateko. Hiriak daude bere hortasunarekin eta bere gobernu propioarekin, lurraldeak daude oso gertu hiriekin oso lotuak eta hiru lurraldeak badute bakoitzak bere gobernua eta bere, bere politika propioa eta gero osko jauraritza dago hori dana koordinatu beharko lukena eta horri alako bateratasun bat eman beharko liokena. Beraz, hiru maila hoiek lan egin behar dugu oso modu kolaboratiboa, noso modu estua, noso modu trinkoan, gauza hauek aurrera ateralizateko. Eta iruditzen zait, gaurko, e, bueno, gaurko maiak eta gaur e, aktuau egin alizateak, donostian eta gipuzko foru aldundiak bultzaturik, ematen duela horren e, pista bat, eta ikusten, erakusten duela baitaren nola lurralde bakoitza ari bere e, almen eta bere ikuspegien arabera, alor honetan dinamika berriak e, ezartzen. Eta bestalde barrukoa aparte honek garrantzi handia dauka nazioarteko ontan garrantzi handia dauka nazioartekotzeak. Eh nazioartera joberra dago alde e, alor guztietan eta honek badauka eta Europa horrela planteatu du dimensio bat Europa mailakoa. E, bueno, nola baitere ere mu eta eginkizun kitzun estrategiko txat jo zuen Europako batzordeak eta egin zuen alako desafio bat bota zuen e, Europako herri guztiei eta lurralde guztiei izanaz badagola hildo estrategiko bat Europa kreatiba esaten dana, hogei hogei irako neon beharko lukena gauzatua eta neon lukena ondo moldatua. Eta dinamika horren barruan sartuta gaude. Eta horregatik importatea zen gauz baitare eukitzea bueno, Europako ikuspegi hori, eta horregatik etorri da gaur Francesco Panela, eta eskartzen diot ona etorri izana, gurekin negotera, eta bera kontatuko dugu hain zuzen ere, iriek ze garantzia daukaten eta nola neurtzen duten beraiek, irien garantzia eta irien dinamikotasuna alor honetan. Eta nik uste horrek ere balio laizpilu moduan ikusteko nola kokatzen dugun gure burua, ze gauzetan e, oinarritu behar dugun, ze gauza azpimaratu behar dugun hiri e, iri gero eta e, aktiboagoak eta gero eta sortzaileagoak eta gero eta dinamikoagoak izateko. Gaurko jardunaldia beraz, horrela antolatzen dugu, e aziran, Francesco panelak Panela ingo du, berak esplikatuko digu monitor proiektu hori nola dan, ze ondorio atera dituzten hortik, nola kokatzen diran beraien e, mapa hortan hiriak eta zeren arabera neurtzen duten eta beraz hiriek zer indartu beharko luketen beste aurrian ere agertzeko leku referentzial bezala ekatibitatearen sormenaren eta dinamismoaren aldetik. Bestalde, badago beste alderdi bat politika hauetan riz irurekin e, lotua. Riz da e, garapen ekonomiko espezializatua, e, berri, berrikuntzarekin e, lotua, eta hor badago dinamika oso egin bat, eta hor parte hartzen dugu, gero espikatuko dugu lasaiago, baina hor parte hartzen dugu, Euskadi bezala, Eusko Jauraritzak bere riz e, propioan sektore hau, KSI sektorea, ICC sektorea, sormen eta kultur industriak sartuta dauzka rizidu horretan, hori oso alor ekonomikoa da, e, industria hauen garapen ekonomikoa zaintzen du, eta zaintzen du baitare industria hauek garapen ekonomiko globalean, herriaren garapen ekonomiko osoan daukaten eta izan beharko luketen eragina. Orduan hortaz hitz egingo dugu, baina ez dugu hitz bakarrik Euskal Eusko Jaurlaritzaren izenean, ez dugu hitz egingo bakarrik Euskadi egiten ari denaz, hitz egingo dugu baita ere zer egiten ari diren hortan Nafarroan, eta zer egiten ari diren hortan e, Euroeskualdean, alegia Nafarroa, e, Euskadi eta Akitania berria e, denbora guztian ikusi berritugulako gauza hauek modu zabalagoan eta dudari gabe Euro Euskaldea oso elementu importantea da Nafarroarekin eta Iparraldearekin lotura berezia ematen digulako eta Akitania berriarekin alegia Frantziako hegoaldearekin harreman berezi bat eta harreman potentzia handiko harreman bat sortzen duelako